Musika zuzenean telebista saioa Urkiola mendiaren magalera etorri da gaurkoan. Pasadena musika egitasmoa ezagutuko dugu. Libe García de Cortázar eta Jon Basaguren musikariek abian jarritako musika egitasmo berria. Gaur, gurean, Pasadena. Odolik ez da gertu, atzmarkarik ez dago, aztarna denak ezabatu, inork ez ditu ikusi, lekuko berririk ez, baina direnik ez ukatu. Jon eta Libe, Pasadena. Bueno, aurten sortu da, ez? Betidanik izan dugu, edo, bueno, duela denbora bat, ateratzen zen noiz behinka ideia moduan. Egin behar dugu noizbait elkarrekin disko bat, bion kantak izango direnak, ez batenak edo bestearenak, orain arte ibili gara bata besteari laguntzen. Baina hau izan da, hori hasiera-hasieratik pentsatzea proiektu batean, pentsatzea kantuetan, konposatzea, dena elkarrekin hasieratik, zerotik. Aurten izan da momentua eta aurten jarri gara horretan. Uda baino lehen, ez? Uda berrian edo, hasi ginen bueltak ematen, etxean geunden elkarrekin, eta hasi ginen, probatuko dugu aber zeo zer ateratzen den. Ez geneukan buruan ere ze disko bat egingo dugu eta talde bat, ez. Hasieratik hasi ginen probatzen aber zeo zer sortzen genuen, eta hasieran nahiko erraz ateratzen ziren gauzak. Gero ailegatu ziren krisiak eta ez, baina hasieran nahiko erraz etorri zen dena eta esan genuen, venga, ingo dugu zerbait. Egon zen momentu bat erabaki genuena, joango gara, estudio batera, grabatuko dugu eta ingo dugu apustu bat, edo esan nahi dut, finduko ditugu kantak, ja serio jarri ginen, ez? Pixka ikusi genuenean geneukala eta hor etorri zen krisia edo, bueno, lan, ja ikusten duzu zen berriz ere sartu gara honetan, suposatzen duen guztiarekin, baina, azkenean emaitzarekin oso pozik geratu gara eta. Izaki Gardenak eta Libe egitasmotan dabiltza bi musikariak. Bertan, zirriborroak sortu eta kantuak bilakatzen dituzte. Pasadena taldeko kantuak ez dira talde hauen deskarteak. Espreski disko honetarako prestatu diren kantuak baizik. Bai, ez da deskarte proiektu bat. Ez da, kanta hauek ez zuten, ez ziren beste zertarako. Orain sortu ditugu, gehienak, honetarako. Izan da gure lehentasuna, disko eder bat egitea. Ez da beste genituelako hor kanta batzuk. Berriak dira guztiak. Hori, denak berriak dira, eta jungara egitera zerbait zerotik, ez da deskarte kumulo bat. Igual abesti batzuk atera zitzaizkigun biok, jotzen igual biok gitarra edo bat probatzen ahots bat eta bestea ni pianoarekin edo eta igual gero nik neukan idei txiki bat pianoarekin bakarrik eta Jon, ze iruditzen zaizu hau eta berak nik egingo nuke hau edo... Elkar relikatze moduko bat. Eta azkenean, pianoa eta gitarra, baina igual gitarrek, Libek ere gitarra jotzen du. Orduan, baina disko honetarako... Baina zeo zer sortzeko, eta igual izan da kanta gehienak gitarretatik igual. Pasadena ez da Izaki Gardenak eta Libe egitasmoak batzen dituen talde bat. Berezko izaera duen banda berri bat baizik. Hasieran geneukan, jun ginen bilatzen edo, igual jungo gara hemendik baina gero eman genion buelta horri eta batean beste rollo bat hartu du proiektuak edo soinuak, Pasadenaren soinuak. Eta uste dut, azkenean aurkitu dugula, nik orain badaukat ideia bat zer den Pasadena guretzat. Eta ze musika giro edo ze
ze lekutatik joko genukeen jarraituko bagenu kantak egiten. Noizbait. Zesan da diskoan ere nik uste nabaritzen dela, badu osotasun bat, diskoak eta badu... Bai, azkenean lortu dugu, hasieran etzen horrela, eta... Bai, igual kanta bakoitzen zijoan leku batetik... Bai, galduago geunden, bai. Bueno, bukaeran eman genion denari horrelako... Bai. Bi musikariek abesten dute diskoan, eta esan daiteke 150ean. Orain artean jorratu gabeko koordenadetan kantatu nahi izan dute, ahotsekin jolastuz. Bai, hori da. Oso natural atera zaigu alde hori, ze igual izan genizaken beldurra, batek gehiago kantatzea bestea baino, edo, baina, bueno, da kantuaren arabera egiten joan gara eta ikusten genuen era natural batean nahiko orekatua gelditzen zela. Kantaren baten Libek du protagonismo gehiago, beste baten igual nik kantatzen du zati luzeago bat, baina azkenean diskoa orokorrean orekatua gelditzen dela iruditzen zait eta... Eta hotxetan ere probatu dugu egiten, Jon adibidez, Jonek abesten du askoz grabeago, jungara probatzen edo arriskua hartzen probatzeko beste tesitura batzuk. Bai, Libek bere tesitura duenez goian, igual ni eraman nau kantatzera grabeago, bere beste harmonia bat egin analizateko eta balio izan digu horretarako eta... Jonek egin ditu diskonetako hitzak. Irudi ugari daude bertan, simak, sumendiak, argizpiak edo ekaitzak. Musika bidei bat egitera gonbidatzen duten kantuak dira. Hasi ginenean proiektuan pentsatzen eta edo ja geneuzkanean kantak eta pixka bat moldatuago ikusi genuen bazutela punto bat guretzako kasi zinematografikoa zirela edo soinu banda punto bat zutela pasarte batzuek eta ikusten genituen hori zuk esan duzuna oso irudiak egon zitezkela horren atzean eta hitzetan ere hori ikusten da pixkat. Izan genuen ideia bat inkluso kantak elkartzea bata bestearekin eta osatzea horrelako istorio moduko bat. Azkenean ez da hori gauzatu, baina badira istorio desberdinak, baina izan daitezkenak pertsona baten bizitzan zehar gertatzen diren gauza desberdinak, momentu desberdinak eta leku desberdinak. Azkenean momentuak eta lekuak horrekin jolasten da letretan. Jonek badu dagoeneko idazteko era propio bat. Euskara goxoki zaintzen du, eta detaile txikiena ere zaindua dator. Garrantzi handia izan arren, hitzak musikaren menpe daude beti. Bai, gustatzen zait, igual izango da hori Aikako irakasle garaitik daukadan joera, baina bai, eta gustatzen zait hitzak horra hartzea, adibidez. Horri hitzartu hori erabiltzen dut, gauden leku honetan, aita hemengoa da. Eta Bizkaiera edo hemengo hizkera da, guk hitzartu esaten dugu etxean, ez dugu esnatu esaten. Eta sartu nahi izan duen hor, eta badaude horrelako detailetxoak, hitzak aprobetxatzen ditut horrelako keinuak egiteko neure buruari. Ez da gustatzen ere denbora guztian kantatzen ibiltzea eta hitzak daude musikaren menpe. Osea, lehenengo musika dago eta horri jartzen diogu letra, baina ez da guk ez dugu alrebes egiten. Gure proiektuetan ere bakarkakoetan funtzionatzeko modua hori izaten da beti, lehenengo musika eta... Biko formatuan eraiki dute diskoa etxean, baino hasieratik argi zuten
musikari banda bat izango zutela alboan, diskoan zein zuzenekoan. Azkenean gustatzen zaigu bandaren ez dakit, soinua bai, eta pentsatu genuen gitarrak eta baxuak sortzeko Dani Foronda izango zela, Danilo perfektua. Eta holan eskatu genion, eta baietz, eta kriston lan egin du, baita Dani Arrizabalagak bateriak eta perkusioak sortzerakoan, eta horrela... Bai, joaten ginen etxean maketak egiten Libe eta biok, eta gero genukanean pixka bat zehaztua kantan nondik nora joango zen, eta beraiei bidali, beraiek grabatu gauzak, guri bidali, horrela izan da pixkat. Desberdina. Bai, orain arte ez genuen horrela diskori konposatu, beti lokalera jotzen genuen, edo igual etxean maketaren bat bai, baina oso berde, esan nahi dut. Bai. Eta honetan joan gara maketa oso... Bai, oso bideratuta dena, eta, klaro, behin izan da gitarrak adibidez edo baxuaren linea etxean, baina ikusten duzu abestia nahiko argi. Eta alde horretatik ere, ekoizteko edo izan da errezagoa, guretzat. Bai, egin dugu pixkat ekoizpen lana, igual orain arte ez genuela inbeste egiten, baina oraingoan bai gara horretan soinuak bilatzen ere bai, eta ekoizpen lan egin dugu etxean. Diskoa Lamina Estudiotan grabatzen da, Sevillan. Raúl Pérez soinu teknikariaren gidaritzapean. Izakiren azken lana grabatu genuen bertan, oso konten geratu ginen emaitzarekin, eta berehala esan genuen, hau Sevillan eta Raulekin grabatu behar dugu. Eta gero aparte lekua zoragarria da, grabatzen duzu etxe batean. Raúl bera da magikoa, niretza da oso erraza berarekin lan egitea, berehala harrapatzen du zer egin nahi duzun edo nola enfokatu edo, eta oso espiritza polita izan da honekin ere. Egin du erraz, ulertu du erraz, bagenek hasi ginenean ikusten ze estilo nahi genuen eta nondik jo genezaken honekin, esan garen aur esker Raulek egin behar du. Harrapatuko du berehala eta geldituko da guai. Eta grabaketan izan zen, super erratza dena. Ahotsekin ere, normalean ahotsak dira mas traumatikoa ez, baina keba, berak, vamos con etzago, eta joaten zara, grabatzen duzu, eta dejame kutxa, eta geratzen da bera, eta gero, oso arrasa. Bai, toma batzuk egin, aukeratzen ditu, bera, eta duzu sentsazio hori, konfiantza duzula beragan, badakizu ondo aukeratuko dela, ondo geratuko dela, eta zuk kentzen duzu zama pila bat. Eta da kantatu, alduzun hoberen, toma batzuk egin, eta listo. Bestela txoratu zaitezke. Kantatzen eta aukeratzen zea hots den geldituko dena, eta hori Raulekin oso erraza da. Eta gitarrekin eta gauza bera egiten du, zama kentzea, zoaz grabatzera eta gozatzera gehiago. Ahotsetan kolore asko dagoen arren, disko iluna da pasadenaren lehena. Iluntasuna badago, baino argizpiak ere badira. Bai, iluntasun puntu hori eske beti erakartzen gaitu musikan. Eta kasi nahi gabe ateratzen zaigu, eta edo jotzen dugu horretara ere, Libek esan duena, hor joan ginenean pixkat kantuak gehiago fintzera eta ekoizpen lan pixka bat egitera, bion artean, etxean, eta bai joan ginen bilatzera gehiago hori, pisutsuago erritmoak. Eta gero aparte, garai honetan edo bizi duguna, nik adibidez galdu nuen nire ama, eta gero proiektu honetan ere nabaritzen da
bizi duguna Bai. edo Hitzetan ere, osea, hitzetan, musikan eta bai, da azkenean da proiektu, ez dakit, desahogo proiektu bat. Aspalditik ezagutzen dira elkar bi musikariak. Joni, Liberi buruz galde egin diogu. Ez dauka gusto superona, oso argi izaten du, zer gustatzen zaion eta zer ez, oso zorrotza da eta oso exigentea, perfekzionista. Adibidez, niri falta zaidan puntu hori igual iristeko ideia bat fintzera bene-benetan ondo gera dadin, berako indar hori, toka indar bat, eta bukaeraraino benga, eta guazen hobeto egin dezakegu, eta horrela geratu dira kantak, nire ustez. Osea, bestela nien naiz iristen maila horretara, ez dakit nola esan. Niretzako da alde horretatik super, ez dakit, horrek harritzen hau pila bat, eta oraindik egunero harritzen hau, nola den kapaz iristeko, ba hori, helburu bat jartzen du eta araño, eta ez zaio erdibiderik balio, behar da lortu arte. Eta badu kantatzeko bere modua ere, osea, nortasun hori edukitzea zaila da eta baloratzen da, zen, bueno, ni ere ari naiz bideo hori egiten ez, saiatzen zara zure ahots propio bat aurkitzen, kantatzeko modu propio bat, eta Libek badauka hori, eta bere lana beritzen da bera dela, ez dakit nola esan, melodiak ulertzeko modu propioa dauka, eta hori oso garrantzitsua da. Era berean, galdera bera beste norabide batean jarri dugu. Liberi, Joni buruz galde egin diogu. Ni oso urduria naiz eta berehala ikusi behar dut emaitza edo, eta batzutan botako nituzke ez dakitzen bat abesti zaborrera, eta hor dago Jon, eta baina pentsatu, hau, entzun duzu, baina. Eta da, niretza da tierra bezala, ez dakit, da niri falta zaidana, ez? Ni naiz, txori buru edo, eta bera da sendoagoa da, edo ez dakit. Eta gero aparte ulertzen hau berehala esaten diodanean edo zer gauza edo berehala esaten du. Hau, eta hartu duzu erabaki bat, aurrera. Eta ni beti nago ez dakit hau, dudarekin, eta bera laguntzen nago horretan, eta gero musikari bezala talento oso handia dauka pasajeak lotzeko edo melodiak sortzeko ere, eta gero aparte, hitzetan ere oso ona da niretzat, niri izugarri gustatzen zain nola idazten duen, eta azkenean nik uste oreka lortzen dugula bion artean, eta bueno. Taldea Entsegu lokalean da egun zuzeneko emanaldiak prestatzen. Ondo bidean, otsailean ekingo diote disko berria tauleratzeari. Ari gara ensaiatzen. Egia esan oso pozik, oso gustora. Badugu lana oraindik, baina ari da, poliki sonatzen dute ja kantuek. Eta azkenean osatu dugu talde bat, ze karo, joan ginen grabatzera Libek esan duena, Danilo eta Danirekin. Danilo grabatu zituen bajoak eta gitarrak, Libek teklatuak, ahotsak, en fin, dago gauza asko diskoan, eta nahi dugu eraman zuzenekora duin eta sonatzen tope, dagoan guztia. Orduan 6ko talde bat osatu dugu, eta gubiok eta 4 musikari. Eta lagun, bai. Ederra. Bai. Eta hori Danilo eta Dani, diskoa grabatu dutenak, eta horrez gain egongo da Aitor García de Vicuña, Gartxi, aurretik Montauk taldean egin izena, eta orain Maizekin dabil ere bai, eta berak lagunduko digu teklatu batzuekin, eta eta Ander Sevilla,
Duluz taldekoa, gaztizkoa, eta oso gustora. Bai, ari gara. Saiatzen eta otsaian daukagu buruan, ez? Hastea. Bai.